Orduan, konfiantza gehiago ematen zigun tresna bazan, tandemak. Hala ere, ba, bueno, ba, hori irakaspena ikasteko zerbait ematen digu tandemak ere, konfiantza gure arteko harremana ere bestera batean ikusi edo zainduz, ez komunikazio asko behar du tandemak. Eta apustu bat izan da. Beste bat. Azkenen bere ba, alde onak ditu eta txarrak, bai. Onak ditu, ba, azkenen beti elkarrekin goazela eta ez daukegula elkarri txoiten eta egon beharrik. Eta alde txarra, ba, bueno, aldapagora adibidez, ba, asko nabaritzen da. Pixua eta aldapagora ba, ba, nahiko motel igotze ginen eta esfortzu asko eginez, baino gainontzen oso oso ondo portatu da bizikleta.